Arratsaldeon, gaur irakurriko dizuedan testua pertsona batek eskatu dit irakurtzeko. Neuk idatzitakoa da, 2015an Begiradakerako. Garai hartan, nere inguruan, bolara eskas bat pasatzen ari zan pertsona bati dedikatua edo behintzat haura buruan sortutakoa. Maileguan du izena eta holaxe dio. Maileguan lagako dizkizut begiak ikusteko zeinen ederra zaren. Zeinen ederra zaren ikusteko lagako dizkizut zureekin ezinezkoa zaizunez. Poliki jantzi, zure gorputzak egokitu egin beharko baitu bereak ez diren begiotara. Baina hartu eta ausartu. Eta begiratu. Poliki. Astiro. Lehenbizi gorputza. Zeinen inportantea den gorputza? Besteekiko harremanetan onarpen bide zorrotza, batzutan gupidagabea. Horra zurea. Txikia. Ederra da ordea. Sudur ñimiño, ezpain bete mamitsuak, bular handi aldaka zabal, kurbaz betea. Oparotasunaren, edertasunaren, erotikaren ikur andrazkoa. Gezurrezko pantailek inposatzen diguten eredu anputatzailearen harresi. Bi ilargi bete aurpegiaren erdian. Kanpokoa ikusteko ez ezik, kanpokoek ikus dezaten agerikoa dena. Sentibera, eskuzabala, pazientziaz entzuten duena, kuriositatez betea, lagunen laguna, laguntzen badakiena. Maileguan lagako dizkizut begiak ikusteko zeinen ederra zaren. Zeinen ederra zaren ikusteko lagako dizkizut. Baina ausartu eta begiratu. Begiratu zureak diren beste alde ezkutu horietara ere. Ausartu ba eta ikusi. Ikusi zeinen ederra zaren ahotsa altxatzean, haserre, amorratuta, oihuka, ezetz esaten duzunean. Negarrari eutsi ezin eta hala ere zure lurralde propioa defendatzen duzun bakoitzean. Zeinen ederra zaren lotsarik gabe, lotsagabe, jolasti agertzen zarenean. Begi horiek, ezpain horiek, gorputz horixe bera erabiltzen duzunean, poza, plazera eta gozamena iristeko. Emakume basatia ere bazarenez. Eta zeinen ederra zaren, baiki, etsipenean eta tristuran murgilduta egonik ere, hustasunean, kaosean, malkozko itsasoan, igeri egiteko euki badaukazun indarragatik ere. Maileguan lagako dizkizut begiak, zeinen ederra zaren ikusteko hori guztia begiratu dezazun. Ez dizkizut oparituko. Maileguan lagako dizkizut, zureekin ikusten ikasten duzun arte. Eta fini, ondo izan, aio!